Kaixo, arratsaldeon, Kepa Altube eraina naz, eta IKT eta konpetentzia digitalak hezkuntzan eta etengabeko formakuntzan eta hizkuntzen irakaskuntzan gradu ondoko atal hau, lanbide heziketako atala, nik emango zuet aste honetan. Horretarako, aurkezpen gisa egingo duguna izango da errepasutxo bat, ikusi zer eman behar dugun, eta guk ikusiko dugu lanbide heziketan konpetentzia digitalak nola erabiltzen diren, nola ebaluatzen diren, eta metodologio berrietan nola txertatzen diren. Horretarako, astea, 5 egunetako aste hau banatu dugu horrela. Hasiera baten lanbide heziketako egitura eta metodologiak ikusiko ditugu. Gero, etasi metodologia ikusiko dugu, metodologia berria. Beste egun baten, DIFCON.org eta kompetentzia digitalak ikastetxean aztertuko ditugu. Eta laugarren egunean etasi eta kompetentzia digitalak ikusiko ditugu. Horretarako bideokonferentzia erabiliko dugu eta dokumentazio batzuen linkak eta aztertu beharko ditugu gero ariketa simple batzuk egiteko. Ariketa horrek kompetentzia digitalak inguruan jarduera bat diseinatu beharko dugu eta beste ariketatxo bat izango da autoebaluaziorako edo ikasleen arteko ebaluaziorako itenak sortzea. Bakoitzak iten bat gutxienez aurkeztu beharko dau plataformara igo beharko da. Lehen komentatu dute moduan, lanbide heziketako lehenengoko atal egun honetan egingo duguna izango da lanbide heziketako egitura ikusi. Lanbide heziketan dauzen berezitasunak, ez dira beste hezkuntza mailetan dauzen moduan, familia edo arlo profesional askotan banatuta da zikloak, eta ziklo bakoitzean bere berezitasuna eta modulo zehatzak baitu. Bigarren egunean etasi metodologia aztertuko dugu, metodologia berriak gizarte aldatzen doien enean lanbide heziketa ere aldatzen ari da. Lanbide heziketak pertsonak gizarte honetan ondo txertatzeko edo ondo lantegietan eta ondo funtzionatzeko metodologia berriak ere aplikatzen ditu. Eta etasi metodologia ikusiko dugu bigarren egun honetan. Etasi metodologia erronken bitartez edo erronkak erabiltzen ditu oinarri. Hirugarren egunean DIFCON.org markoa ikusiko dugu eta kompetentzia digitalak lanbide heziketan. Horretarako bideokonferentzia bat izango dugu Inigo Balerdi Urrezkarazuna eta berak Tolosaldeatik emango digu eurak Tolosaldean zer egiten duten kompetentzia digitalekin. Bai irakasleen artean eta ikaslea ebaluatzeko eta autoebaluatzeko. Hirugarren egunean gurekin edo gurera etorriko da Iñaki Telleria Olabarrieta, berau teknikako irakaslea da eta aditua kompetentzia digitaletan eta metodologia berrietan, eta berak uztartuko digu etasi metodologia eta kompetentzia digitalak. Horretarako ere izango dugu bibliografia bat, nun nik esango zuen, markatuta izango duzuen, nundik nora bideratu gure gaia eta nun aurkitu informazioa. Horretarako ere bideotutorial batzuk izango ditugu nola erabili material hau eta deskargatu eta irakurri beharko ditugu material batzuk. Horrela geratuko da lanbide heziketako atala definituta. Bukaeran zuei pare bat ariketa igo beharko duzue plataformara, eta horretarako azkenengo eguna utziko dugu. Zuei landuko duzue azkenengo egunean ariketa horiek, eta edozein galdera, edozein gauza egiteko, ni pasatuko dutzuet nire emaila eta telefonoa nahi baduzue nirekin kontaktuan ipini. Beraz, lehenengoko sarrera hau eginda,
hasi gaitezen lanian. Eskerrik asko eta ikastaro gona izan.